Bueno, gaur Nafarroako Parlamentuko lan saioan UEMaren aurkezpen ematen dugu, txosten bat osatu dugu Nafarroako gobernuak ematen dituen zerbitzuen inguruan da zerbitzu telematikoen inguruan, eta horren inguruan hizketa egitera etorri gara talde politiko ezberdinekin, eta orokorrean kontuan eukitzeko edo, nik bi irauntatik atea dauten sentsazioa izan da, talde politiko ezberdinek behintzat borondatea adierazi dutela hizkuntza eskubideen bermatze hortan, euskaldun hizkuntza eskubidea bermatzeko alde hortan, badaukela aurrera urratsak emateko gogoa edo asmoa. Nafarroko Parlamentura etorri gara eskabide argi batekin. Hau da, Nafarroko gobernuko zerbitzua gure udalerri euskaldunetan euskaraz jasotzeko dugun eskubidea aldarrikatzera etorri gara. Ez da lehenengo aldia, 5 aldiz etorri gara, eta horrek erakusten du egoeraren larria. Hainbat zerbitzutan, osasungintzan, mendizaina direla, liburuzainak, Nafarlantzaren, zerbitzu euskalduna ez dago bermatua. Guk ez dugu legez aitortzen zaigun eskubide hori zaigu bermatzen, eta ona etorri gara pixkat hori aldarrikatzera. Gure eskubidea da, gu eremu euskaldunekoak gara, euskara ofiziala da bertan, eta etorri gara legea bete ezaten eskatzera. Eskatzen duguna da langileen plantilla organikoetan behar bezalako hizkuntza eskakizunak jartzea, gehien bat C bat, B2 ez dugu nahikoa ikusten, kalitatezko zerbitzu publiko euskalduna jasotzeko gure eskubidea bermatzeko. Hortara etorriko gara pixkat, baita ere zirkuitu elebidunak bermatzea Nafarroko zerbitzu publikoetan, hau da, euskaldun batek izan ditzala aukera administrazioan hasita bukatu zerbitzu euskaraz jasotzeko. Hoxe izan da pixkat gaur gure lana hemen, eta talde politiko desberdinen aldetik erantzun baikorra edo positiboa jaso dugu.